Bigarren Mundu Gerra ondoren, Estatu Batuetako konplexu militar industriala. Etengabeko kezka izan da, Eisenhower presidenteak 1961ean ohartarazi zuen armamentu industria handiak eta botereek arriskuak ekar ditzaketela bakeari. Horrela, armamentuen sektorearen handinaiak, naiz eta Estatu Batuen kanpo politika eta esku-hartze militarraren atzean egon, interes ekonomikoak maximizatzeko helburuarekin, beti sortu izan du susmoa, azken hamarkadetan. Armamentu enpresen botereak, estatuaren ikuskapenaren eta kontrolaren gainetik egin du, eta horrek, armadaren eraginkortasunaren gainbehera ekarri du. Hala ere, gaur egun, mendebaldeko kapitalismoaren egitura aldatu egin da, eta finantza oligarkiak, hala nola BlackRock eta Vanguard, akzioen boterea kontzentratuz, sektore ezberdinen artean interes komunikazio berriak sortu dituzte. Hori oso garrantzitsua da, izan ere, armamentu enpresek erabaki estrategikoak ez dituzte soilik beren etekiak maximizatzeko helburuarekin hartzen. Baizik eta kontrol akziodunen interesen arabera, sektore finantzario, mediatiko eta farmazeutikoetakoen antzekoak. Horrek, finantza oligarkiaren boterea areagotzen du, eta Wall Streetek armamentu enpresen kontrola zuzenean gauzatzen du. Hori bereziki arriskutsua da. Armamentu sektoreak, aebetako armadaren jarrera erasokorrak edo belizistak hartzera bultzatu dezakeelako, mota guztietako sektore interesak tartean direla. Wall Streetek eta finantza oligarkiek, gainera, aebetako gobernuaren eta klase politikoaren gaineko kontrol tresnak erabiltzen dituzte, eta hori ez da askotan aldatzen, naiz eta konplexu militar industriala bereziki handia izan, azkenik. Akzioen bilakaera positiboak gerta daitekeen arren, gerra gatazkak batez ere gastuen helburuetara bultzatzea ekar dezake, eta horrek kontraesankorrak diren beste sektore batzuetako ekonomia, finantza eta botere helburuak oztopatzen dituela azpimarratzen da. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.